Barra egiten duzunen zerripat polita ateratzen zaizun begira han ere el konkizen. Bai. Nolako esperientzia izan zen konkizekoan, ahore? Ba, esperientzia xagona, ez? Eskanin handik etorri nitxanin goguaz konpetiteko edo barriro hori grina hori sentitzeko, ez? Lagurten egoan parata erramutanen baik. Eta aukera hori emozten, eta esan egan, bueno, zehatxik ez, eta ju nintzen. Patriaz oso oso ondo moldatu nintzen. Pilotariak gara honak, eh? Ahi ez da. Pilotariak, eh? Beke animatuko azinateken... Ez da erotuta ere. Ez, ni ez. Ez dakit... Ez antzerratik ez baino ez. Besteria ez ez, nire koña, nire koña. Arkita garri Xabier Mikel, iman oso? Ez nire, nire, ez benetan ez, benetan oso erronka zalea naiz, izango baritz boixe hiru taldeko erronka bat, baino esan duen honek, jangabe, loingabe, eta gaina, ba, bueno, kontestu hortan, gaur hobeto pasate Oskarrekin pelota partidu botatzen, eta pike hortan, olako zurrumilo baten ez nire buru ikusten. Ez. Ba, ni konkiz egun itxan, konkiz ikusten eban, eta abentura sali banaz, erronka baten modura hartu neban, baina bai ikutzetzu arrotasun punto hori, kalin jentik nagorela del konkiz esaten da benin, ez? Bai, nagorela del konkiz, bai, baina nagore da Ondarruko Arraun Elkarteko entrenatzaile eta patroi, eta Sumaxak irabazi ban, aurreneko kontxa irabazi ban emakumi, eta ez dakizema gauza etxen egon zan emakume talde baten aurrekari potente bat, ez? Ez bakarrik konkizen egon zan emakumi. Alare, konkizeko esperientziak kontura erazizintun, zure Berriz Arraunera bueltatzeko gogo hori, baina hori, orain hotzaude, jarraitzen duzu. Hombre, justo konkizetik etorri eta Ondarruko Arraun Elkartetik eukinoan jamadi, eta hor esan eban, joe, hon baino fuertiago edo hon baino autoestima altuagoa zen azue atrapako inoiz, ez? Eta bai, joe, ojala, noizbait ikurriña hori, ez? Ondarruko kamizetakin, ez?